Egunon, lau melokotoi emongostazu, mesedez. Lau mertxika, azal lori edo gorrikoak. Beilegiak, mesedez. Beilegi. Horiak, neska, horiak, holan esaten da geurean. Tori, lau mertxika. Kontu zero mertxikan zuko ez. Asko txiko estarritxik junez geho. Problemiek. Zer dinozu? Gomendio emate dizu. Zukue kontrako estarritik esartzeko. Aurrekoan hartu nituen melokotoiak, ederrekoenetan. Ejatzu garbatuko. Garbatu? Bai horixe, ez dela damutuko melokotoiak erosteaz. Dendan ditudan frutak besteko anistasuna du gure euskarak. Hauek bai euskalki goxoak.